Iruña helmuga turistiko bat baino askoz gehiago da. Hiri bizia da, eta historia du, nazioarteko ekitaldiak ditu, eta bisitarien, enpresen eta herritarren arteko harreman zuzena. Hori guztia hobe kudeatzeko sortzen dira helmuga turistiko adimenduneko proiektu eta tresnak. Gaur egun, helmuga bat kudeatzea ez da sustapena bakarrik. Jakin behar da zer gertatzen den bidaia baino lehen, bitartean eta ondoren. Eta jakin datuetan, ez zenez, oinarritutako erabakiak hartzen. Horretarako sortu da helmugen plataforma adimenduna, informazioa, zerbitzuak eta pertsonak konektatzen dituen ekosistema digital komuna. HPA tresna multzo batek osatzen du, besteak beste helmuga sustatzeko, eta turismoak lurraldearen jasangarritasunean duen eraginaren azterketa denbora errealean egiteko. Edukien kudeatzaile semantikoa da beste tresna bat, pertsonalizatutako eduki eleanitzak sortu eta argitaratzeko edo online erreserba sistema. Bisitariak denbora errealean produktu turistikoak erreserbatu eta kontratatzeko. Jario handiagoko esperientzia askoz gogobetegarriagoa eskaintzen dute. App turistikoak, turisten gustuen araberako eduki garrantzitsuak, xehatuak, eguneratuak eta pertsonalizatuak eskaintzen ditu, eta horri esker bidaiaren ziklo osoan hobetzen dira beren bizipenak. Batez ere, laguntzaile virtualaren laguntzarekin egindako bisitaldian. Emaitza da turismo ordenatuago, jasangarriago eta gizatiarrago bat. Bizipen hobeak bisitariarendako, tresna gehiago enpresendako, eta kudeatzeko gaitasun handiagoa hiriarendako. Iruña aurrera doa helmuga turistiko adimendunerantz. Ulertzen, kudeatzen eta datuekin garatzen den helmuga bat. Etorkizunarekin konektatutako helmuga bat.